Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur, Patxi Urrutia etxontako kolaboratzailea izan dugu hemen gurekin. Orain, has gaitezen eguneroko edukiekin. Gaurko komunikabidetako azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Iruñean, koronavirusagatik zainketa intentsiboetako unitatean sartutako emakumearen kontaktu batek Araban emaitza positiboa eman duela dio titularrak. Argazkian aldiz, osasunaren partidako emaitza krudela nabarmentzen du. Horretaz gain, Nafarroan, 5 ibilgailutik batek ez duela ITV-a lehen saiakeran pasatzen jakinarazten du. Baita telebista antenak frekuentzia berrietara egokitu behar direla ekainaren 30 baino lehen. Bestalde, Oskar Alegriak gaur punto de vista jaialdia irekiko duela nabarmentzen du, Zumikirirekin. Bukatzeko, kiroletan, Xavier Zarrantzek eta Maria Loizuk galar trailen garaipena errepikatu dutela azpimarratzen du, eta Nerea Bermejo eta Laila Lakuellek zilarra lortu dutela atletismoko estatuko txapelketan. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. Koronavirusa duen Iruñeko bizilagunaren ezagun batek ere positibo eman duela dio titular nagusiak. Argazkian aldiz, Sevillaren aurka osasuna ia heroikoa izan zela nabarmentzen du. Horretaz gain, azalaren goiko atalean 3 elkarrizketa iragartzen ditu. Felix Bariaini, Nafarroako abeltzain eta nekazarien elkarteko lehendakariari egindakoa. Olga Lizasoaini, Una travesía por el cáncer de mama liburuaren egileari egindakoa, eta Oskar Alegriari, punto de vista jaialdia irekiko duen Zumikiri filmaren zuzendariari egindakoa. Bestalde, Europak hipoteken IRPH indizea baliogabetzen duen bihar erabakiko duela jakinarazten du. Bukatzeko, kiroletan David Soria Nafarro Arenan Super Welter txapelduna izendatu zela jasotzen du egunkari honek, eta pilotan binakako txapelketako semifinalistak ezagutzen ditugula. Gararekin jarraituko dugu. Euskal Herriko koronavirus kasuak 10 izatera iritsi direla dio albiste nagusiak. Argazkian, Lilatoiak Donostiako kaleak bete dituela irudikatzen du, norantza bakarra du bideak lelopean. Horretaz gain, Lesboseko Irlan zaporeakeko voluntarioak erasotu dituztela jakinarazten du. Bestalde, Eguzki Urteaga soziologia irakasleari Ipar Euskal Herriko bozka abertzalei buruz egindako elkarrizketaren tarte bat ere jasotzen du azalean. Eta merkataritza librearen inguruan egindako erreportaia ere iragartzen da. Bukatzeko, kirol emaitzen laburpena ere eskaintzen du gaurko garak portadan. Atletiken garaipena eta osasunaren eta Bilbao Basketen porrota jasotzen ditu. Eta Laso eta Albizu semifinaletako ligilan egonen direla jakinarazten du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Milaka pertsonek Iruñean euskara eskubidea aldarrikatu dutela dio albiste nagusiak. Eta horretaz gain, Nafarroan koronavirusagatik ospitaleraturiko emakumearen ezagun batek Araban positibo eman duela ere azpimarratzen du komunikabide honek. Ikusitzagun gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Giro nahasia izango dugu gaur. Ipar-mendebaldeko haizea zakar ibiliko da eta euria ugaria izango da. Eguneko edozein momentutan espero ditugu zaparradak, eta baliteke tarteka ekaitzak jotzea. Horrekin batera, ipar-mendebaldeko haizea indartsu ibiliko da, batez ere kostaldean, eta bolada oso gogorrak neurtuko dira bertan. Azken orduetan, ahultzera egingo du. Temperatura maksimoak jaitsi egingo dira, eta elurkotak behera egingo du egunak aurrera egin ahala. Azken orduetan, 800.000 metrora egongo da. Bihar, asteartean, aldaketa handirik gabe jarraituko dugu. Prezipitazioa hori bai ez da astelenean bezain ugaria izango, eta aterruneak luzeak izango dira. Elurkota 800-900 metro inguruan egongo da goizaldean, eta egunak aurrera egin ahala igotzen joango da. Gauean 1500 metro ingurura egon arte. Hego-mendebaldeko haizea ibiliko da egunaren hasieran, eta eguerdi inguruan ipar-mendebaldera aldatuko da. Orduan zakartu egingo da berriro, batez ere kostaldean. Temperatura antzekoa edo apur bat baxuagoa izango da. Ikusitzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1931ko martxoaren 2an, Mikhail Gorbachev, Sobietar Batasuneko presidente ohia eta bakearen Nobel sariduna jaio zen. 2 urte beranduago, 1933an, King Kong filma estreinatu zen New York hirian.
Eta bukatzeko, gaurko egunez, 1974an, Salvador Puig Antic exekutatu zuten. Udalerrietako albisteak ikusiko ditugu orain. Beriainen emakumeen nazioarteko egunaren inguruan zenbait jarduera antolatu dituzte. Ostegunean, martxoaren 5ean, Beriaingo gazteetxean, Pantxika alter ego klaun bakarrizketa izanen da 5:00 kafearekin lagunduta, helduentzako. Gainera, larunbatean, martxoaren 7ean, kulturetxean, y las llamaban Maria flamenko ikuskizuna egonen da 7etan, 7 euroko sarreraren truke. Jarduera hauetaz gain, martxoan zehar beste zenbait ekintza ere eginen dira, eta guztiak udalak kaleratutako programan kontsulta daitezke. Eta udalerri honekin bukatzeko, hilabete osoan zehar ere, apalategi morea egongo da Beriaingo liburutegian. Antxoainera pasako gara. Udaletik jakinarazi dutenez, joko eta apustuetarako aretoak ezartzea arautzen duen ordenantzaren behin betiko onespena eginda. Horretaz gain, gai aldatuz martxoaren 6ean, Txolitas dokumentala proiektatuko da Antzokian arratsaldeko 8etan sarrera librearekin. Boliviako 5 emakume indigena dira espedizio berezionen protagonistak. Askapenaren eta ahalduntzearen simbolo gisa Amerikako mendirik altuena eskalatzea erabakitzen dute. Harrigarria da haien irudia, beren gona tradizionala jantzita eskalatzen dute. Eskalatzaileak baino zerbait gehiago dira, emakume ausartak dira, aske, zoriontsu eta bizirik sentitzeko espazio bat aurkitzen dutenak mendian. Bere abenturak emakume izateko, tradizioa bizitzeko eta ama naturarekin harremanak izateko modu inspiratzailea erakutsiko dio munduari dokumental honek. Eta Antxoainekin bukatzeko, martxoaren 7ean, larunbatean Nafarroako haur eta gaztetxo kantari jaialdiaren emanaldia ospatuko da Antzokian 6 eta 7:30, eta sarrerek 2 euroko prezioa izanen dute. Arangurenekin jarraituko dugu. Aranguren Ibarreko kulturetxeak eta liburutegiak liburu libreentzako toki bat jarri dute kulturetxeko sarreran. Herritarrek erabiltzen ez dituzten liburuak utz ditzazkete bertan, eta nahi dituztenak hartu. Bestalde, emakumeen nazioarteko eguna dela eta, Aranguren Ibarreko udalak Nafarroako hainbat toki entitateen kanpainari bere atxikimendua eman dio. Aurtengo kanpainaren leloa izan zirelako jarraituko dugu da. Genealogia feministari errekonozimendua egiteko asmoz. Aranguren Ibarreko udalak jarduera desberdinak antolatu ditu martxoaren 8 harira, emakumeen nazioarteko egunaren harira. Martxoaren 8 arte feminismo bakezalearen 110 urte erakusketa egonen da ikusgai kulturetxean. Erakusketaren bidez, erakunde bakezalerik zaharrenetako bat ezagutzera eman nahi da, funtsean emakumeek osatua, eta egun oraindik ere lanbetean ari dena. Emakume horiek 1 urtetik gora daramate bakea ehuntzen, eta gaur egun gogotik saiatzen dira bakea munduko zoko guztietara ekartzen, baina batez ere gerra edo gatazka dagoen lekuetan lan egiten dute. Horretaz gain, martxoaren 4ean, asteazkenean, ipuin kontaketa egonen da euskaraz. Eskolako Mantala Arrosa izenburupean Bentura Ruizen eskutik. 6etan hasiko da kulturetxean eta sarrera librea izango da 4 urtetik gorako haurrentzat. Ostiralean aldiz, martxoaren 6ean, elkarretaratzea eta adierazpena instituzionalaren irakurketa eginen da 12:30 Mutiloa plazan. Egun berean, baina 8etan, zineforuma egongo da erdaraz kulturetxean Maria Castejon moderatzailearekin. Gazte eta helduei zuzendutako jarduera da eta sarrerak 2,5 euro balioko ditu. Eskainiko den filma El orden divino izango da eta Suizako emakumeen boto eskubideari buruzkoa da. Martxoaren 8 inguruan sortutako programazioarekin jarraituz, larunbatean martxoaren 7an kafean zerkia egingo da 6:30 kulturetxean, Que nos pasa a las mujeres izenburuarekin. Gazte eta helduei zuzendua dago eta sarrerek 2,30 euro prezioa dute. Bukatzeko martxoaren 8an arratsaldeko 6etan Antoniutitik abiatuko den manifestazioara joateko deia zabaldu dute martxoaren 8ko batzordetik.
Aranguren ibarrarekin jarraituz, baina emakumeen nazioarteko egunaz aparte, beste zenbait jarduera egingo dira aste honetan. Asteazkenean, martxoaren 4ean adibidez, udaletxean hitzaldia eskainiko da ingurumenaren inguruan. Udalak klima aldaketara egokitzeko egin beharrekoak aztertu eta azalduko dira, arratsaldeko 7etan. Eta honek, herritarrengan izan ditzakeen ondorioetaz ere mintzatuko dira. Amaitzeko, martxoaren 7ean etxeko konponketak egiteko tailerra egingo da Ibaialde pasealekuko 183ko udal lokaletan, goizeko 10etan hasita. Tailer honetan izen emateko azken eguna gaur da, eta doakoa izango da erroldatuentzat. Besteek 8 euro ordaindu beharko dituztelarik. Tresna elektrikoak eraman eta konpontzen irakatsiko da tailer honetan. Iruñako albisteekin bukatuko dugu orain. Iruñeko udalak aurreproiektu bat aurkeztu du Labriteko ardatz jasangarriari konponbidea emate aldera. Horren arabera, ia 2 kilometrotan barna noranzko bikoitzeko bidegorria eta garraio publiko zein oinezkoendako hobekuntzak eginen dira. Bizikletendako azpiegitura egiteko konponbidea noranzko bikoitzeko bidegorri bat izan da, zirkulaziotik banandua, txantreatik alde zaharrera igota eskuinaldean. Bidegorri hori, Aita Adoain kaletik Ibaiarekiko paralelo doan noranzko bikoitza ereduen eta Marcelo Zelaieta etorbideraino bizikleta zeltzea errazten duen bizikleta pistarekin lotuta egonen da. Txantrea, Arrotxapea eta Antxoain lotuz. Txantreako hegoaldea urbanizatzeko proiektuaren bizikleta pistarekin lotzea ere aurreikusita dago. Beste hori parkearekiko eta bide nagusiarekiko paraleloa da, eta burlatarekin lotzea ahalbidetuko du. Hiriko goiko aldera heltzean, noranzko bikoitzeko bidegorriak Joan Labritekoaren kalean, Nafarroako Gorteen kalean eta Lizarra kalean barna jarraituko du. Ziklisten erosotasuna eta segurtasuna bermatzeko. Aldi berean, zirkulazioa baretuko da, azpiegitura hori txertatzeak galtza den zabalera mugatuko duelako. Iragaitzazko zirkulazioa eta haren abiadura bidenabar murriztea sustatuta. Bidegorri berria Navas de Tolosa kalean egiten ari den, eta Pio 12. etorbidekoarekin bat eginen duen bidegorriraino helduko da. Baita udalak Jango Hasi Miranda kalean gauzatzea aurreikusten duen horretaraino ere. Hartara lotuta goi-ordokia hiriko hegoaldeko auzoekin eta unibertsitateekin. Modu horretan, existitzen diren bizikletendako azpiegiturak elkarri lotzen hasiko zaizkio, benetako sare bat osatuz. Horregatik guztiarengatik, Labriteko ardatz jasangarria funtsezko lehen urrats bat da banatuta dauden bizikletendako bideen oinarrizko sare bat ezartzeko. Hartara, ziurtatuta bizikleta bidezko konektagarritasuna hiriko eremu nagusien artean, eta Iruñean zein Iruñerrian bizikletaren erabilera sustatzeko. Gainera, bizikletendako azpiegitura igarotzen den kaleetan tokiaren banaketa hobea ezarriz garatuko da zirkulazioa baretzea, espaloiak zabaltzea eta zuhaitzak sartzea, auto pribatuari ematen zaion tokian mugatuz, bai galtzaden zabalera murriztuko delako, bai aparkatzeko toki batzuk kenduko dituztelako. Tokiaren banaketa bidezkago horrek onurak ekarriko dizkio hiri osoari. Zirkulazioa baretzen eta istripuak murrizten lagunduko duelako, eta hiri kalitatea hobetuko duelako, oro har zarata kontrolatuta eta airearen kalitatea hobetuta. Aldi berean, irabazitako tokian zuhaitzak sartu ahal izanen dira, eta zenbait kasutan espaloiak zabaldu. Estrategia horiek hiri paisaia hobetuko dute. Gainera, autobusek soilik erabiltzeko errei bat ere ezarriko dute. Udalak laster emanen dio hasiera proiektua gauzatzeko lizitazio prozesuari eta obren kontratazioari. Ziurrenik, hainbat fasetan garatuko dira lanak, eta aldi berean, auzo batetik bestera joan eta Iruña zeharkatzeko erdiguneko kale horietatik igarotzen diren ibilgailuak nola mugatu zehaztuko da. Ez baitiote inolako ekarpenik egiten erdiguneko merkataritza zein gizarte egunari. Jarduketa horiek, ardatz jasangarriaren funtzionamendua eta gauzatzea erraztuko dute. Zeinak etorkizunean, garraio publikoaren funtzionamendu ona bermatu behar baitu. Baita bizikleta garraio bide gisa aukeratzen duten horiek bidegorriaz gozatu ahal izatea ere. Alternatiba jasangarri eta osasungarria da,
bai bizikleta erabiltzaileentzat, bai hiriarentzat. Oro har, bizikletek ez baitute zaratarik ateratzen, ez dute kutsatzen eta ez dute CO2-rik isurtzen. Hortaz, ekarpen garrantzitsua dira Iruña 2030 hiri plan estrategikoarendako. Horren helburu nagusien artean baitago, Iruña berdea, ekologikoa eta klimarekin engainatua lortzea. Eta albistea aldatuz, Iruñarekin bukatzeko, opera sentitu zen Iruñeko udaletxean Opera Out of Opera proiektua Europarreko kidei eginiko harreran. Udalbatzak txalotu egin zuen lirika gazteengana hurbiltzeko proposamena, zeinean Nafarroako Ganbera Operak ere parte hartzen baituen. Orain Patxi Urrutia dugu hemen gurekin, bera etxe hontako kolaboratzailea da. Kaixo, arratsaldeon, Patxi. Baita zuri ere? Beste behin hemen gaur egun pilpilan dauden gaiei buruz. Badaude gai gehiegi gaude. Animeleko gauz pila gertatzen ari dira, edo adierazpenak, edo gertakizunak, edo dimisioak, edo orkezpenak, hauteskundiak ere erkidegoan hurbil ditugu, horko zabortegi horrek ere animeleko salsa dakar, animeleko salsa eskaintzen dut, hor irten biderik momentuz behintzat ez da ikusten, eta bueno, hainbesteagoz bat ditugu. Gaur komentatu garen itzazke gauza pila, ez? Animeleko gauza pila, gaur hemen egoten alko ginen, bazkal ordu arte gaurkotasun duten gai buruz hitz egiten. Eta zeinekin hasiko gara, igual, asteburu hontan 2 manifestazio horrela nahiko indartsu egon dira, ez? Bai, ez dute orai ez dela jendea mugitzen, baina beharrak agertzen diren bezala, eta erantzuna eman behar bali mezaie berriz ere manifakor agertzen dire. Manifetaz hitz egin aurretik, bada gauza bat uste dut oso interesgarria dena, eta da, nola pilota partidetan, futbol partidetan, eta nola gure inguruan behintzat uiukatzen den partiduen bitartean Sasukoak askatu, edo preso politikoak askatu, adibidez Barça lehengo partidan, gero Osasunako partidetan, eta Labriten gehien bat, nola jendeak ere manifestatzen du, aldarrikatzen du, manifestan aldarrikatzen diren gauzoiak, normalean, egunerokotasunean irten biderik eskaintzen ezpeitiote politikariek gauzoiei, baina jendeak nola aldarrikatzen dituen, baina asteburunten izan ditugu bi manifa bat Orzilere atzean, beran, jende asko zegoen, eta gainera jende gazte asko bat zegoen manifa hortan. Errepidea moztu zen. Bai, errepidea moztu zen, gero arriskutsuare zen, zerengatik gaua zen eta ilun, eta ez zegoen argitasun gehiegirik, baina gero komunikatu irakurri zuten, baina ni uste dut oso interesgarria, gainera arrazoiez gainezka daude, inbertze hildako ari dire gelditzen bide hortan, eta aldarrikatzen dute hor irten bide bat bilatu behar dela, beraie proposamenara egiten dute, ikusten dute ere edozein proposamen hartu, edo berze proposamen izan daitekela kamionalariaren aurkakoa, baina hor badago berze problema bat, eta da garraioarena, zeren eta garraioa oso gaizki ordaindua dago, miseria uniz dago mundu hortan, badirudi orain kamion baten prezioa edo orain dela 15 urteko bezalakoa dela, eta garuzte gasolinak eta inbertze igo dire, eta oso negozio kaskarra eta pobrea dela, eta oso neketan dabiltzalare gidariak edo nagusiak errentagarritasuna edo jornal bat atratzeko horren aditik, ez? Baina dena den horrekin solidario horri irtenbidea bilatzeko, baina jendeen bizitza ezin da arriskuan utzi, eta jende gehiegi, eta herrioeten jende ezagutzen da, eta hildakoak ere denek ezagutzen dugu bakarren bat, horri bilki den edo horri istripu izan duen jende horietek bakarren bat, ez? Talde horretatik, eta gero berzea errepikatzen dena inbertze aldiz Nafarroan, da Euskararen aldekoa, matrikulazioak, gezurra dirudi, baina astokerien gainean egiten ari baite UPN Euskararen inguruan, ez du bertze ulermenik, nola uko egin dezaioke norbeiti ikastera. Beti errandugu ikastea dela gauz oso importantea gure bizitzan aurretik hasi beharreko zerbait eta gero beti mantendu egin behar dena.
Eta hemen ari direnak da jende batzuk debekatu egiten diote ikestea beren hizkuntza, bizitzia beren hizkuntza, matrikulatze eskolarako orduan bere hizkuntzan, bi hizkuntza ikesi beharrean batera bakarrik mugatu behar dute. Eske edozein lekutik ikusita, bakarrik heldu zaitzu hitz bat, gogorra da, baina astakeri hutsak dire horrelako gauzak. Ezin dugu ulertu, edozein izu azaltzen badio zure, bueno, pues orai dela igual 3 urte, igual norbaitek orduan eskolik ezpeitzeko, nire entzun, bueno, eskolak ez du usteko balio, baina gaurko egunean horrela ez bakarrik erratea, baizik eta borrokatzea, eta borroka nagusia, beraientzat, politika borroka nagusia izatea, hizkuntza bat izorratzea, bueno, hau da, era bat ulertezina, baina, bueno, upenekoak alakoak eta, bueno, eta oso fuerte dena, jendea olako jendei botoa ematea. Zuk nola mandi zaidokezu botoa talde bati zein bere helburu nagusia da jakintasuna murriztea. Zure aberastasun intelektuala murriztea. Horrek ez du ez buruik, ez belarrik ez. Bueno, baina hoi da UPNek egiten duena, eta hoi da adibidez, pues mendigorriak, bueno, gero arrazoiak atratzen dituztenak, ez? Mendigorriak dut ez dutela, ez dagoela matrikula nahiko, baina oraindik ez dute irekire matrikulain epea. Ez dute galdein ere iazen nahi duten umeak, ez? Baina nik uste dut, eta urtero olai bilibihar, oso gogorra da, pixket erdera zerten dena, se lo tendrían que hacer mirar. Berko zuten hor azterketa bat egin buru horietan ja zer dagoen ikusteko. Hala ere, manifestazio horretan bildu ziren pertsona desberdinak, ez? Bai haurreskolak edo nupetik. Bai, bueno, horrelakoetan, gurasoak mugitzen dire beren umeekin eta jende asko hurbiltzen da, ikusez, beraien oinarrizko aldarrikapan dela, eta horretarago zergak ordaintzen dituzte, beraiek ere bertze dituzten zerbitzu berberak izateko, ez? Ingleseko balitz, etzen inolako arazorik izan, baina, euskara denez, hau zer da, ez? Baina, bai, jende asko bildu zen, horlakoetan gainera biltzen da, jendea badaki, hemen borroka luze bat badago urteetan landu dana, eta, momentu puntualetan atre behar dela kalera jendeak beti erantzun egiten du. Eta manifestazio hauetaz gain, orain azken boladan ere asko hitz egin da osasunaren epaiketari buruz. Osasuna, bai, futbol taldea. Nik ez da gizte pastu den hor, eta lehengo idazkariak zer nolako adierazpenak egin zituen gainera eskuin muturreko baten aurrean, likako arduradun nagusiaren aurrean. Baina, hor gertatzen dena, nik uste dut argi gelditu dela gauza bat. Hor 2 milioi euro desagertu egin dire. Eta 2 milioi euro ez dire desagertzen beren kabuz. Ez dute auto bat hartu edo avion bat hartu eta urruneragan. Norbaitek hartu ditu, norbaitek banatu ditu, norbaitek egin du zerbait horrekin edo gordetu ditu, ez zer egin du. Eta hor dagoen gakoa. Gero, zertarako erabili den edo ez den erabili. Hoia bigarren mailakoa da, orain uste dut lehendabiziko gauza dagoela hor, diru hori behar dela berreskuratu bere jabeari emateko. Diru hori gaizki erabilia da edo berzenaz norbaitek eraman du. Eta eraman duen horrek behar du, itzuli. Eta hor ez dago historio gehiagorik. Eta erraten aldute, eztabaidatzen aldute hainbertze gauz ez, baina azkenean argitu behar dena, edo berzenaz ardurak eskatu behar egin zaizka, diru hori azkenik izan zuenari. Horrek atrazuela diru eta eman ziola ez egin hori €1,000,000 bat euro, karrizu €1,000,000. Hanik ez dut ez zuk zer egin duzu bada. Adierazi zer egin duzun diru horrekin. Baina nik uste dut, hor bertze gauzak daude atzetik. Ja partido erosi zen, etzen erosi, zaizer. Baina, gakoa ez dago, hortan izan daiteke, baina izan daiteke bigarren pausu bat bezala, lehenbiziko pausua da, diru hori behar dela berreskuratu. Eta nik dut beldurra, hemen epaiketa honetan denetek hitz eginen dela, baina dirua ez dela agertuko. Eta hori zein de, azkenean gure gizartean lapurreta, hainbertze eremutan, bai politikoetan, kiroletan, eta ustelkeria nagusi dela, eta espalime diren neurriek zuzenak hartu eta arduradunak zigortzen, berritzere horrela segituko dugu. Eta orain ustelkeria eta aipatzen ari zarela, Zaldibarko zabortegiaren kasuaren inguran ere, badirudi gauza asko daudela hortik azpitik, ez? Bai, ikerketak egiten ari diren biztertean, gero eta gauz berri gehiago ikesten ditugu, ez da daudeia inbertze gauz, adibidez, pribatua, inolako jazarpenik gabe, inolako azterketarik gabe, edekia egonda inbertze urtez. Hor buru zirenak, adibidez,
lehenguan agertu zen, 17an, horrek emandako proetxua 1.800.000 euro izan zela. Eta hor bi nagusi agertzen dira eta 6 langile. 6 langileen artean olako produkzioa, olako aberastasuna emana. Hor botatzen zutela denetaik debekatuek ziren, eta oso debekatuek ziren zenbait gai. Bazituztela bi Afrikar, gainera bi Maliar, gauz kaltetsuenetan beraiek tratatzeko inolako babesik gabe. Hor agertzen diren zenbaitzuk, izan ziren momentu batean hor izan zen eskandalo bat, Donostiko inguru hortan edo, putetxeak eta ez da zer eta hainbertze trata de blancas eta horrelako asuntuak izan ziren hor, eta hor zenbait abizen batian eta bertzean agertzen dire, eta artean pilotariren batzuk ere. Hainbertzagoz badaude horrela botatzeko baimenik ez zegoela, ziurtasun neurrik ez zituztela hartuak, ezin zirela hori mandituzten kantitateak atzokoan agertzen zen, gainera ikerketa on bat badirudi liburu bat badagoela idatzi horren inguruan, Gorka Buenok hemengo batek egina. Eta gauz horiek denak hor daude eta egunetik egunera, eta ikusten ari gara gainera bi hildako hor daudela eta horien gorpuak ez direla agertzen, ez dituztela bilatzen, baina gero informazio ematen ari dira oso modu okerrean, zerengatik erraten dute, ez dago arriskurik, bertze, eta ez dagoen arriskurik ez zegoela erraten ari ziren biztertean, futbol talde bat, eta gainera lehenengo mailakoa atzeratu egiten zuten arriskoa bazeudelakot. Badaude arriskoak, ez zaude arriskoak, ez? Nik uste dut daudela prototipo bat, ustelkeriaren prototipo bat. Enpresa pirata bati ematen zaio, irtenbidea nahi duena egiteko, ez zaio inolako kontrolik egiten, hau da, privatizazioak, privatizazioen kontra daudenak, edo publikoen kontra daudenak eta pribatuak eskatzen dituztenak gauzak, pribatuak eskatzen dituzte horrelako gauzak egiteko, ez? Eta hemen aritu dire jolasean jenden osasunekin, hildako biak, baina hor daude inguru guzia, eta hor botatako porkeri guziak horietek zenbat jendek sufritu beharko ditu, edo pairatu beharko ditu horrelako hor gertatutakoaren ondorioak, ez? Nik uste dut hau oso kezkagarria dela hor gertatzen ari dena, eta gainera egunetik egunera gauz berriak agertzen ari dira. Imaz izan zen momentu batean, horko jarraipena egiteko, pribatuek egingo zutela, horri ere garrantziak enduziona, eta orai oberena da, inork ez duela hemen erantzunkizunik hortan, inork ez du dimititu. Horrelako batean, normalean, herrialde demokratikoetan, bizpirulau dimisio eskatzen dute, ez? Edo dimititu, eskaini egiten dute beren dimisioa. Azken finean, beren kudeaketa oso eskasi izan delako, zure baina norra dire, horko, hoi buruz hitz egiten, baina zuek ze pintatzen duzu, 20 urtez ez duze duzerran, 20 urtez zuen lan ez duze egin, eta horrei heldu zarete hemen horrei irakustera norbait, zuek lehenbizeko guza hortik baztertu. Eta kontradizioen handiena atzo ikusten genuelaik PNV-ko hautagai bat erraten beraiek zirela kudeatzaileak, beraiek bazakitela kudeatzen, eta beraien taldea norbaiten nahi balimezuen hemen ongi kudeatu izena gauza horra agertzeko. Eta hau dugu hau, hor ditugu oraindik, hor ditugu lapurreta kasu guzia, zergatik bat daude 5 kasu epaiketetan daudena, eta bat epaiketa, ebazpenaren zain gaude. Badaude inbertze ustelkeri kasuak, non, mendi bat lur ordaindue handik lekutzeko desagertu den, badaude inbertze gauz irakusten dutenak oso kudeaketa kaskarra egon dela, eta gaien bat, eta hau da, gogorra dena da, beti kudeaketa txar bat dagoenean, da gutxi batzuk dirua bere ganatzeko. Ez du inoiz ikusten kudeaketa txar bat dela, baina jende arruntaren gana gaten dela dirua, dirua beti gaten da, gutxi batzun eskuetara. Eta hemen ere bai, eta oraindik, pentsatzazu bi familia horiek ezin dituztela beraien senideak ere oraindik lurperatzen al bere maneran eta duintasun osoz. Eta hor daudela, eta badara mazkit 3 aste. Nola izan daitek ere 3 astetan ezin dela norbait harpatu, ezin direla gorpu horiek,
sinestezina da hor gertatzen ari dena, eta oino, heldu zaizkitzu erraten harrotasunez heldu dire beraiek, bertzeek kritikatzen dituztenak ez dakit hau eta bertzea direla. Eta bueno, hor daukagu gore erregailua, lasarteko erregailu, orai edeki behar dena. Pues horrek ere horrelako porkerie botako ditu hor, baina, bueno, hauei berdin zai, ez da inoiz deus gaizki egina. Hau ere oso ongi zegoen egina, baina, begira ze ondorioak dituen, eta bueno, kusiko ditugu oraindik ikusi beharrak ditugu. Igual, iesakoarekin ere ikusi beharko dugu. Baina, arriskua diren lekuan, mantendu egiten dituzte, bueno, Donostiko metroa. Eta egiten dituzte, astakerik eragarriak, arriskuak hartzen beharrik gabe. Inoren beharrik gabe, bueno, bai, enpresario batzuk eta politikari batzuk, enpresario batzuk nahi dituzte obra handiak eta bertzeak nahi dituzte gozari gozoak bertzeak ordainduta. Eta hortan dago gakoa. Eta horren kontra buru belarri aritu behar dugu. Duintasuna eta argitasuna eta zentzutasuna gure gizartera ekarri behar dugu. Argi dago gai honi buruz hitz egiten jarraituko dugula etorkizunean. Zoritxarrez bai, zerengatik horren inguruan oraindik hainbertze gauz badaude. Saiatuko dire estaltzen dena eta bueno, pues egundeño hoien gorpuak agertuko direnean orden ja nahiko dute, bueno, pues ja está hemen eta hemen bukatu da denez ez, baina nor ardurak eskatu beharko dira. Nork ordaindu behar du? Hore egunotan hor uzten ari diren milioika eta milioika euro? Ze administrazioak, nor da horren arduraduna? Ordaindu dezala arduradunak. 1.000.000 euro 17an atratako eteginak. Pentsazuzuk zer egin duten hor sartu dute, sartzen altzena, debekatua zena, jendeak hiltzeko balio zituen gauzak, tresnak eta produktuak, hor dagoen inork ez dakigu, eta gainera gauz bat dakigu. Hauek ez dakite beraiek, eta gainera ez dute inolako hor argitzeko, hor zer gertatu den argitzeko gogorik ez. Hor gaude. Bueno, baina norbaitek ardurak hartu beharko ditu. Nork. Erren nahi dut, kusiko dugu ere hauteskundetan zer ateratzen den, baina, beste bakizu, epaiketa bat gainde 10 urte zorri biliko dira aratetunet, bizkitertean diru publikoarekin horri emango zaio estalpe bat, eta horrela geldituko da. Eta bueno, ikusiz gainera, hor bildu dokumentazio almunitz hartatu eta exigentzia asko ere eskatu dituta, baina ikusiz nola sartu den PNV beraien kontra, buruz belarri, buru etxai handienak mundunteko jende gastuenak omen dire bildukoak, beraien zangoetan. Eta egin beharrian, atratzen diren informazioak aztertu beharrian eta ikusi beharrian eta estali, eta edabideak beren esku dituzte eta horrela nahasten dute gauza eta garrantziak kentzen diote. Nik uste dut horrelako gauza bat, orai izan dezazken ondorioengatik behar dela aztertu, baina gehien bat ere etorkizunari. Ikusi alduzu prest daudela eztabaidatzeko erregailuari buruz, ikusiz gainera horrelako gauzak gerta daitezkela, eta karo, bertze gauza da, bertze langile bat hildela geroztik, eta baita ere zaborreta arduratzen den etxe batean, tailer batean o fabrika batean. Eta horren inguruan, gordetu dute dena, garbitu dute dena, hila zegoela zertifikatu arte. Egin dutena da gorputza hortik atra, dena garbitu eta gero salatu. Erran hildela bat, baina ordukoia tailerra dena garbitu ez duten, inork ez daki zer gertatu den, nola hilden, deus. Eta horren inguruan, ez da solas gehiagirik egiten, eta ez da gehiagi egin nahi. Kusten baduzu, bi zabortegi gertatu direla, oso epe laburrean, leku desberdinetan, ze demonio pasten ari da zaborrarekin, edo ze demonio pasten ari da istripuekin, belateko karreterak usten dugunean edo, ulertzen duzu? Oso arraroa, gehien bat bertze hildako hau oso arraroa, zerengatik, hor, zerbait gaizki, oso gaizki bat zegoen horrelako neurriak hartu dituzten erako ere dut. Baten eriotzare salatzea, ez dakitze pastu den, baina, igual argituko da, egunen batez argituko da, baina ez dago argi. Bestelazuk jarraituko duzu, hemen komentatzen. Balin badakit, baina hortarako bertakoak behar dituzte lehenik aztertu eta ikusi, eta lortzen duten hor dagoen estalbioa ikentzen ikusteko zer gertatu den egiazki. Eta ustelkeriarekin jarraituz, azken bola da honetan ere asko hitz egin da
dakit, putre funtsei buruz, ez dakit nola esaten den, Pues, fondos buitre. Berritze, betiko asuntoa, hemen gauzak egiten dire gutxi batzuk aberasteko. Eta hor ere berdin, pues, zer egin dute? Pues, etxe bizitzak, begirazazu, zorrak ari dire privatizatzen, eta gero, usten duzu hoien esku, eta ematen duzkazu baimen guziak. Arazo berdintsuare badago, non zegoen horrelako zerbait ere, bai, Logroñoko autobidea, dago peaje a la sombra den sistema batekin egina, ez? Enpresa batek egiten du obra eta ordaintzen du, eta gero administrazioak urtero, segun zenbat auto ibiltzen diren eta ordaintzen du, ez? Eta, bueno, pues, noren esku dago hoi? Deutsche Banken esku dago, zertaz? Pues, orai ari direlako, zorrelako gauzak egiten, non, bueno, pues, diru publiko ematen zaien enpresa pribatuei, baina gaizki modu oker batean antolatuta. Eta hoi da hemen ere egiten dena, ematen zaien negozio balin badago, ematen zaio enpresa pribatuei, bankuei, gainera ez da, igual haunitze pensa dezakete taller batzukoak edo, hoien kontra agertzen aizela, ni ez, hoien kontra ez, errain dut, lanik egiten ez dituzten bankariak, seguru etxeak, hoie denak hor daude, enpresa hundi hoiek, espekulatzaileak, hoie denak kontrolatzen dutenak, eta hemen zenbait jende bat batean, 20 urte bete dituztelako etxe babeseko bizitza ofizialak, orai, igotzen aldiete nahi duten guzia alokairua. Baina nola hemen? Baina egin beharrean hor buru belarri sartu eta garbitu hori dena eta aldatu, behar den aldatu guzia, bai, ez dakit hitz eginen dugu, emango diogu dirua, emango diogu, hor dagoenari irtenbide bat eman bertzaio. Baina orokorrean, horrelako gauzei, irtenbidik eragarri eman bertzaio. Eta ja behingoz, erran beharko dugu, ez dagoela persona baten, dirua bertze baten beharra baino lehen. Eta enpresa baten nahi balimedu espekulatzeko, konstituzionala denez gainera, zergatik konstituzioak erraten du etxe bizitza ondasun publiko bat dela, ezin dela ibili espekulatzeko, pues egin behar dena hauei etxeak endu eta bertzei alokaitu, zentzuzko alokairu batekin nahi baduzu. Baina zentzuzkoa. Ez hemen orai etorri, jende pobreai izorratzera eta beraien bizitza joditzea. Porque, gara, zurik entzen batzute etxea, egun batetik bertzera, pensazuzu nun zauden, eta zer egiten duzun, eta zen horako bizikalitatea zieten alduzun. Oso fuertea da. Eta, bueno, hor ere beti arazoa, baina arazoak, ez dire arazoak momentu batean ez dakit, bueno, pues, zoritxar bat izan duzulakotz, edo, elurtik eragarri bat izan dela eta nimeleko ondorio txarrak utzi dituelako, ez. Habe, denak dire momentu txarrak, momentu gogorrak, momentu imposibleak, baina jende batzu bertzen kontra antolatutakoak. Ulertzen duzu? Eta, karo, gu horren kontra beti egon behar dugu, eta gauz horiek salatzen aritu behar dugu. Eta beste gairen bat, aste honetan horrela... Horrela segituz, bueno, atzo atzean telebistan ikusi genituen, gai berarekin segituz, ikusi genituen argazki ikaragarriak. Jendea leku bat gaua pasteko bilatzen, 0 azpitik temperaturak, Lesbos Islan, bueno, eta hori zertaz, pues Siriako buruak, eta Turkiako buruak, eta Rusiakoak eta Amerikarrek erabaki dutela horko petrolioa ez egin horren eskutara gan behar dela. Eta hor milaka eta milaka jende atzo, milaka bilatzen, bizitzeko eremu bat, errai dut, gure etxean ardiek dituzten baimenak edo dituzten eskubideak hango persona dituztena baino askoz ere gogorragoa dira. Baina hau, zer hango personena gogorragoak hemengo ardiek baino. Baina hau zer da? Batzuen interesa konpaini petroleroak eta mehatzak dituztenak eta horiek denen eskubideak dire personen aurretik, eta hor badaude 7 milioi errefuxiatu Siriako gerrain ondorioz. Eta oraindik eztabaidatzen ari direla, ez dakit zer egin korbatadun, elegante batzuk, deusen faltan bizi direnak, horiek erabakitzen bertze jende miserablioi, eta norbaitek laguntzen bali meditut, zerbait korratzen badi horiek kontrabandista ez da izer direla. Baina nola izan daitezke hainbertze milioi izetia, hainbertze eskubide, hainbertze untzi, horiek denak ekartzeko Europara, Europan hainbertze aberastasuna, guazi banatzera aberastasuna denen artean, ez, hemen nik negozio gehiago eta horre baino gehiago eta gerra plantatzen dut, eta nik hartzen dut ejertzito bat, eta zuk hartu bertzea eta hemen borrokan arituko gara, baina
ez diegu utziko hauei beren eremuan bizitzera. Nola izan daiteke 7 milioi errefuxiatu izatea Siriako gerla hasi zenez geroztik? Nola bizi daiteke deusik gabe? Ja nonbaitek ogi puska bat norbaitek ekartzen duen edo bilatzen duen. Gaurko egunean mundua dagoen bezala egonta, hainbertze diru xeatzen den honetan. Pues ikusi ginen atzo gauean, ikaragarria, eta ez dugu askotan uste dugu zer nahi badakigula, zer nahi bagarela, baina ustelkeri mundu miserable batean gaude, eta horrelako gauzei ez egin nola, baina irtenbidea bilatu behar zaizka. Badirudi egoera geroz eta okerragoa dela gainera, orduan momenturen batean, ez? Bai, momentu batean bilatzen dute virus bat, errateko, hemen arazo bat badago, eta horren inguruan hitz egiteko, eta gure burua gaur Siriari buruz begira egon beharrian, edo Palestinari buruz. Gusi du gaur edo bihar edo baituztera berriz ere hauteskundiak 3. aldiz, baina azken finean denek gauza bat dute, irabaziko dutenek, Palestinarrei beren lurrak kendu, beren ogibideak kendu, beren bizimoduak kendu, denak raso kendu. Eta, hori da, demokratiko omen da hori. Han demokratiko omen da, eta, horrelako gauzak erakutsi nahi gehituzte beharrik, zorionez, buruan burmuin pixket bat dugu, eta konturatzen gara gauzak ez direla horrela. Hala ere, esan duzun bezala, orain hemen nahiko zoratuta gabiltza koronavirusa dela eta... Bai, orain badirudi ez da zer dela eta... Iruñan bat, 2, 3... 250.000 persona gaude hemen Iruñerrian. Baina, 250.000 personetaz bat edo 2 edo 3 izatea, baina horrek betetzen ditu gaurko egunean informazio guztiak, hor dago informazioa. Bat gaixotu dela eta eraman dutela, egunero gaten dire, 10 ospitalera zerbait gaizki dutela, eta ez da hemen deuspasten ez, eta horrekin baina, horrekin orai entretenitu egingo gaituzte, eta bizkitartean, oraintxe sinatu omen dute bakea talibanek eta estatu batuarrak. Inork ez du errepikatzen nola hasi zen gerra hori zen Bin Laden ez zutelako zentregatu nahi Afganistarrek egin zuten gerra, eta 15 urten buruan Bin Laden garbitu zuten bertzeize, eta hemen hor segitu dute gerlan orain arte, zertarako, zer eskubide, zer? Hainbertze jende hil dute, hainbertze ume, hainbertze makume, hainbertze hartzain. Zertarako? Horai, bakea sinatzeko, baina ez zen sinatu beharrik, ez zen gerla egin beharrik. Zer zegoen eskutartean? Munduko podorea, munduko nagusitasuna eta arrokeria eta dirua. Eta beste gai bat ere, duela gutxi hauteriak izan direla, eta hemen Iruñan, Bai, etzen, pastu zen zerbait, baina asko zere gehiago gerta ziteken. Zerengatik, nik ez dakit zertaz, eta inork ez du argitu hori, polizia gau hortan ibili zen Iruñeko kaletan, alde zarrean eta modu asto batean. Norbaitek erraten ninduen kusi zuela, Sarasate pasealekoen erditik hor, eskalera saltatut erditik hor, polizien kotxe bat, dena den, polizi kotxe batek zauritu zuen neska gazte bat, 14 urteko neska gazte bat. Eta galtzuten, zaurituta, ez zuten eraman ospitalera, eraman zuten komisaldegira. Gero erabaki zein zuten zer gertatu zuen, zorionez, han zegoen parlamentari bat, bilduko parlamentari bat, ikusi zuena ere, eta, gero, informazioa zer zen. Atakatu zituztela eta beren defentsan, neska bat zauritu ikusi eta bildu zutela. Eske gertatzen altzen Altsasukoa berbera. Altsasukoan gutiago gertatu zen igual. Baina, hauek asmatzen dituzte historiak, eta nola polizia bete arrazoia du, pensazu, gobernadore zibilak ez duela azalpenik emango parlamentuaren aurrean, gai unen inguruan. Pensazu zen nolako bekatua duen, hori egin nahi ez balimadu. Osea, gertakizun oso importante bat, non persona bat zauritua izan den, kalean lasai zebilenean, eta horre heldu dira hauek erratera, ezin dela horren inguruan informaziorik eman, zuek zer zate edo, non bizi garago, betiko gauza, podoreak beti daukarra zoia. Eta hor gertatutakoa, zorionez, ez da gertatu Altsasukoa, baina igual eramaten azuten gero, eta erran, atakatu zituztela, eta jazta, eta karo, podore guziak, erredut, gobernadore zibilak leporatu dio, han zegoen parlamentarioari errua eta neskari, eta bertzea berriz, beraiek ez dutela zertaz azalpenik eman behar, baina zer da, non bizi gara hemen?
Eta hau, progre batzuk daudela gobernu, pesazu progreak ez direnean, zer gerta ez diteken. Ez dakit zerbait gehiago komentatu nahi Bo, duzu, badaude, zaizu, bai, mila. hemen banituen hemen, hainbertze gauza, apuntatuak ere, ja, antziak ditut, ja, UPN orai ari dela hemen bere kongresua edo konferentzia edo prestatzen hilabete unen bukaeran, eta, bueno, pues hor badirudi, hor bronka badagoela beraien artean, bi talde gainera oso sendo, atzo argazkiak arritu ziren, batek bere babesekin, eta bertzia beren babesekin ere, eta argazkiak nahiko potoloak ziren, nahiko potenteak, eta bueno, beraien artean badirudi bertzeak orai bigarren zerrenda hoi UPN-ren berreskurapenaren alde dagoela, izena eta izaera ere bai, eta Navarra suma igual pixket baztertu, zerrengatik UPN desagertu eginda gaurko gunean alde guztietatik, orai, eta bueno, pues ikusten dute gainera hemen irtenbiderik ez dutela, bi aldiz galdu dute gobernua, bi hauteskunden ondorioz, eta horrela gauza segituz, eta badirudi segitzen alko diela gauzak modu horretan segituko dutela, pues gerta diteke bertze hurrengo hauteskundetan ere, bueno, nik uste dut argi dagoela makurrik ezpa, hurrengo hauteskundetan ere ez dutela irabaziko Nafar gobernua, eta zidireiak eskatzen, bueno, orain arte, 60 urtez nagusi izan direnak, uste zutenak, administrazioa beraien esku egun barzuela, beraiek askoz ere guapoa zirelakoz, pues beraiek dire konturatzen, hori dena galtzen ari direla, eta gainera alternatiba sendoak, eta jendeak gero eta gehiago konturatzen ari dela, kudeaketa ez da bakarrik uilu bat egitea, bizen kudeaketa dela jendearen beharrak asetzea, dela, bueno, pues eskubideak errespetatzea, dela gure kultura babestea dela inbertze gauz, ez? Eta hauek ez dute, orain arte eraten zuten los baskos son muy malos, son muy, eta ja ez dakit horrekin egiten zuten, ez? Baina, bueno, gaurko gunean gehiago eskatzen dut, hauen aulezi politikoa, hain da ikaragarria, non ez dute inolako eskuarririk aurrera egiteko eta aurrera pausoak emateko, ez? Eta irtenbidea bilatzeko, eta bueno, pues guk ere bazterretik ikusiko dugu, plazera handiz, ja beraien artean nola jipuitzen duten elkar, eta bueno, eta ja zentzuzko hausnarketaren bat ere egiten duten, horren ere zain, azken finean beraiek ere zerbait zentzuzko egiten baren dute, igual bertzeak ere aprobetxatzen alko gara. Orduan ikusiko dugu ere, zer gertatzen. Bai, eske gauza hauek denak orai joango gara ikusten, eta horrek emango digu hemen aritzeko aukera, aukera eta gaia. Orduan urrengo batean jarraituko dugu. Espero. Komentatzen. Bai. Eskerrik asko, Patxi beste behin ere etortzagatik, eta horrengora arte. Nik eskerrak eskintzen nauzelako zorrelako plataforma bat solasian aritzeko. Zuri, etortzeagatik, badakizu. Ikus dezagun orain aste hontako agenda. Gaur hasi eta aste osoan zehar punto de vista jaialdia ospatuko da. Jaialdi honen barruan, bihar 4:00 ura sartu zen barrura Peru Galbeteren filma egonen da ikusgai 4:00. Eta larunbatean, Oskar Alegiaren Zumikiri dokumentalaren aurkezpena egongo da 4:00 Baluarten. Bihar, Lier taldea egongo da elkarren bere disko berria aurkezten. Bihar ere, poesia emanaldia egongo da 7:30 Kondestablen, emakume burugabea, Antxine Mendizabal, Nerea Gartzia eta Peio Ramirezen eskutik. Asteazkenean, ipuin kontalaria egongo da 6:00 Berriozargo liburutegian. Egun eta ordu berean, Bentura Ruiz ipuin kontalaria egongo da eskolako mantala arrosa saioarekin Arangurengo kulturetxean. Asteazkenean ere, baina 8:00 irriziklo jardunaldiaren barne, antzerki eskolan, Ama Alu Lur sorgin baten ametsak antzezlana eskainiko da, eta sarrerek 3 euroko prezioa izanen dute. Ostiralean, Bentura Ruiz ipuin kontalaria egonen da Artikako liburutegian berdin zait zein koloretakoa den saioarekin arratsaldeko 6:00. Eta ostiralean ere, baina 8:00 Atarrabian, Bardoen bertsolari txapelketako saioa egonen da. Larunbatean, 6:00 Antxoaingo antzokian, haur eta gaztetxo kantari txapelketaren saioa eginen da. Eta iluntzean, 8:30 Zentralaretoan, Entol Sarmientoren kontzertua egonen da.
Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Patxuko naizen bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Mila esker oregoteagatik eta bihar arte. Esaten dute nire herrian itsasoaren koloreak direla gure inguruan dagoen edertasuna baino sakonagoak. Horregatik gauean ilargia jaitsi nahi du murgiltzera. Horregatik goizean eguzkia ezkutatzen da hodeien atzean. Esnatu da, esnatu da, esnatu da, esnatu da.